Kaixo! Amatxo eta nik gabonetako postre berezi bat prestatu dugu. Gure eguberriko postre gozo-gozoa brownia da! Hauek dira behar ditugun osagaiak. 105 gramu maizena, 300 gramu gurina, vainilla esentzia, 350 gramu azukrea, 5 arrautz eta txokolatea, 400 gramo txokolate. Errezetarekin hasiko gara. Lehenik, kazerola bat berotzen jarriko dugu, eta lehenengo osagaia botako dugu urtzen joan dadin gurina. Orain txokolatezko untzak gurinarekin sartuko ditugu. Orain txokolate eta gurina urtu ondoren azukrea botako diogu. Orain, sua itzaliko dugu gure nahasketa osteko arrautzak bota baino lehen. Zer gertatzen da bestela aurraltzak orain jartzen baldin baditugu? Tortilla bat sortuko dela. Ui! Orain, arrautzak botako ditugu. Lehenengo bi, nahastu eta gero beste hirurak. Orain vainilla esentzia botako diogu. Gu bita apoi botatzen dio. Orain maizena tamizatuko dugu. Nahasketa guztia homogeneo dagoenean ontzi batera botako dugu eta soberan gelditu zaigun txokolatezko ontzak jarriko ditugu. Labea 160 gradutan jarriko dugu, berotan, gora eta bero 30 minutuz. Hogeita 30 minutu igaro ondoren, zotz batekin egiaztatuko dugu brownia eginda dagoela. Zotza pizkazekin eta ateratzen bada hobe. Eta hemen dugu prest gure brownia! Hemen daukagu gure brownia! Munduko brownirik onena!
Espero dugu gure postrea gustatu izana eta etxean praktikatzea. Familia harrituta geratuko da. Agur!